Goizeko 11:20, pronostikoak hautsita, Dariok eta Lozak Logroñoko Adarraga pilotalekuan irabazi egin zieten atzo Salaberria eta Gaskueri binakako B-serie txapelketako final laurdenetako ligaxkako lehen jardunaldiko 3. norgehiagokan 22 eta 12 nagusitu ziren, gogora ezagun Dariok bere azken txapelketa lauterdikoa izan zuela, maila nagusian final 8renetako norgehiagokan Zabalaren aurka galdu egin zuen, Salaberriak berriz ez zuen lauterdiko B-serie mailako multzo fasea igarotzerik izan eta beraz biek ala biek geroztik binakako txapelketa eduki dute jomuan. Lozak lehengoan jokatu zuen bere profesionaletako lehen partida eta Gasku ere aspaldian partida asko jokatu gabe zegoen. Kontua kontu, hasieratik ikusi zen Dario zenolako momentuan dagoen. Uda bikaina egin zuen, lauterdia badakigu ez dela bere espezialitatea eta esan dugun bezala Zabalaren aurka ez zuen irabazterik izan, baina atzo berriro ere erakutsi zuen B-serie mailan oiarretako bat dela inolako zalantzari gabe eta oso kontuan hartzeko pilotaria dela beti, bai partida eta txapelketa guztietan. Atzo sekulako abiadura eman zion ohiko moduan pilotari eta beste gakoetako bat zera izan zen. Andoni Gaskuek ez zuela behar bada erakutsi behar zuen nagusitasun hori erakutsi. Badakigu Gaskuek laugarren kuadroan pilota hartzen duenean zenolako gaitasuna duen atzelariari gaizto jartzeko, pilotari oso zuzena eta bizia baita larraintzarkoa, baina atzo ez zuen lortu, ez dakit pilotetara etzen hasieratik egokitu edo, eta ondorio 6 eta 2 aurreratu ziren Dario eta Loza. Salaberria ez dabil fin, Salaberria lauterdiko txapelketan ere ikusi zen, ikuste lesiotik itzuli denetik oraindik ere bere lekua hartu ezinik, erritmoa hartu ezinik dabilela Goizuetako aurrelaria, eta atzo hori isla nabarmena izan zen, ez? Partidan zehar oso deskonektatuta ikusi genuen, ezin sartuz, ezin aurrean jokoa mugituz, eta horrela Dario Loza bezalako bikote bat irabaztea oso zaila da. Batetik Dariok badakigulako zenolako defentsa duen eta zenolako hankak dituen defentsan eta defenditzerako garaian, eta bestetik Carmelo Loza oraintxe profesionaletan hasi berri eta benetan momentu oparoa eta gozoa bizitzen ari da, baina Lozak berak ere izan zuen txakalaldi bat. Joan den astean Altunarekin batera Dario eta Martijaren aurka partida oso zuzena jokatu zuen, benetan ez zuten inongo estuasunik pasa inongo momentutan, baina atzo hornetxo bat izan zen eta hor Darioren papera ere beterano moduan une honetan oso garrantzitsua izango da hurrengo norgehiagoketan ere, esango nuke batez ere atzoko egunez hor Lozak eduki zuen txakalaldi horretan Dariok ere paper garrantzitsua jokatu zuela animatzeko, eta bai, bat ere misterio hori gabeko hiruzpalau pilota galdu zituen, Gozakaitz ere ibili zen, eta une horretan pentsaziteken behar bada, urduritzen baldin baduk ez, behar bada Salaberriak eta Gaskuek ihes egiteko aukera eduki dezakete, baina ez, naiz eta partida askoz gehiago berdindu zen, Lozaren akats horien ondorioz eta Gaskuek ere gora egin zuen nabarmen, larraintzarkoak hasieran ez zuen partida ona jokatu, baina gerora pixkanaka asentatzen joan zen, eta pilota gaizto batzuk ere jarri zizkion Lozari, baina 11 berdindu zuten, 12 eta 11 iritsi ziren Dario eta Loza lanerdietara, eta horren ostean 11 eta 1 partzialarekin zuzenean 22 joan ziren. Egia esan, bigarren zatian, eta hau aipatzekoa da, debutatu berri batentzat ez baita bat ere testu inguru erraza, halako hasiera bat edukitzea, ez, hasiera ona bai, baina gerora pilota galtzen hasi, oraindik ere partida asko geratzen da, partidaren erdia, laurdena baino gehiago geratzen zen pentsa, eta bai, eta hala ere bikain erreakzionatu zuen Lozak, eta erakutsi zuen, ez, horrekin ere, zenolako nortasuna duen pilotari honek, eta zertara iritsi daitekeen horrela jarraitzen badu, ezta.
kontua kontu 18 eta 12 iritsi ziren bigarren etenaldira, Dariok asko jokatzen jarraitu zuen, pixkanaka Gaskuek ere bera egin zuen, Salaberriak ez zuen jokoan sartzerik izan, oso partida deserosoa izan zuen Salaberriak, ez zuen bat ere asmatu, bat ere, eta horrela zaila da, eta azkenerako 22 eta 12, aurkezpen ona egin dute Dariok eta Lozak txapelketan, eta Salaberria eta Gasku egungo txapeldunek esnatu beharra daukate. Nik uste Salaberria berandu baino lehen itzuliko dela, bere onenera inolako zalantzari gabe, halako uneak askotan igarotakoa da, eta beti buelta eman izan die Goizuetako aurrelariak, eta pentsatzen dugu honi ere emango diola, ezta? Baina, kontua kontu lehenengo jardunaldi honetan, Dariok eta Lozak lehen puntua eskuratu dute, eta Salaberriak eta Gaskuek esku utzik jarraituko dute. Gogoratuko dugu, gaur agoitzen izango dela jaialdian, norgehiagoka horren analisia ere egingo dugu, kasu honetan, Baikoko bi bikote, Zubizarreta eta Aranguren, Amiano eta Eskirozen aurka izango dira.